Joan den astean Joarea lehen aldiz jozen baserrian. Asierrek bikote aldaketa eskatu zuen eta erronka botazion Izaskuni. Bikote aldaketa eskatu duzunez, ronka Izaskuni, bota dioz. Buruz buruko gogorra irabazi ondoren, Nairekin elkartu zen. Irabazi duen lehiakidea, Asier. Baserria hankaz gora jarri zuen mugimendu hau polemikaz beteriko auzolan proba batean hasi zen. Zan baino are gartuik, la hostia. Bertan, Bengoetxeatarren arteko lehen iskanbila gertatu zen. Ya está. Aguan ya Asiria a tocar los pelotas. Urdinak garaipena eurena zelakoan zeuden, Biratuta meto ikusi, beste ikusi, bueno. eta ez zuten adituen erabakia espero. Ziazu bukatzen da gero txengo jazu. Entzun bai, baina onartu ez. Negutegian Asierrek ez zuen zalantzarik izan, eta bere erabakiak bi bihotz apurtu zituen. Ez dago ondo. Berak desio zuen bezala, nahi eukiko du alboan hemendik aurrera. Bi taldeetan gauzak ez dira dagoeneko berdinak izango. Joareak baserriko errealitatea zeharo aldatu baitu. Hau da baserria. Garai berri bat hasi da baserrian. Nai eta Tania Joarearen nahigabeko protagonistak dira. Hemendik aurrera bikoteek zituzten estrategiak aldatu egingo dira. Kaixo. Tania, ongi etorri. Eskerrik asko. Ongi etorri, Tania, Eskerrik asko. Badakigu zureteko gogorra dela. Badakigu. Bikentzako gorra da, Taniantzako ere gorra da hona etortzia, nik enten ditzet, eta uste eta aukera eta medula bintzatez, ondo sartzeko taldean da goxo hartzekoa. Ulertzen deu eta hemen bat gehi izango zea. Eskerrik asko. Eta dan emango deu, talde bezala aurrera joteko. Ba, hori, vamos, nigo guztia jarri eta urdinak irabaziko ditugu, vamos, guzti. Eske hemen maitasuna asko dago, maitasuna. Maitasuna, ja sobean dago. Nahi saiatuko naiz, maitasun horretan sartzen, hane maitasun osoa zuei ematen ere. Ondo. Bai. Harrera hon bat egin didaten, Izaskun oso neska jatorra da ezagutzen hasi gara, eta nire ustez sartuko naiz talde honetan modu hon batean. Hau banai. Zaiuko gure txixo bezala. Ondo. Triste baina. Bai. Zer ondo galitzen zaizun gorrien nahi. Api, compañero. Pena da, oain grupo zaldatza eta berriz zerotik enaztea, baina. Bihotza erdituta azkenian. Bai, asko. Bengoetxeatarrek Tania ondo hartu dutela dirudi, baina gauza bat da bera aurrean dagoenean esaten dena, eta beste bat, bera ez dagoenean esaten dena. Lehenbiziko negutegin nik aski iruzitzean, ez persona bezala atzitzen guztetu karakterra ze joere okizitxun proba bukatzean da. Behotu nintzala, nire pixkat behotu nintzan. Eta hoxe, bestela ondo ez da isiltzen. Aspertu ez gira ingo, baina, bueno, bestela ondo ez, hor. Nik ikuste diotena, kriston kontrasteak batetik bestea. Bestea nahi izan, isile, humile, bertzonen bakarrik itzitezon. Hau denbora guztien dago bitzin deitzen. Pixkanan pertsona bezala ezautzen nahi naiz, eta berroain lehiaketan abertzemuz ikusten deun, hor ezautuko den nolakoa dan. Zeba, tío! Hostia! Lasai, Lasai, Andrea. Andrean, estu ikusten dugu. Tranquila, Andrea, joder, zure culpa, hombre. Auzolan proba ate joka dago. Urdaibai izango da erronkaren lekuko. Uneskok itsasoak eta lurrak bat egiten duten estuario eder hau biosferaren erreserba izendatu zuen. Goi
Bien etxeatarrak, bengo etxeatarrak, ongi etorri auzolan proba honetara. Ze moduz zaudete? Ondo. Nahi, ze moduz? Hemen bakarri darot egun bat eta kriston jendie da. Eta beti dauz, nitaz behitzen, guruzu sagarraz, da beti dauz, nigaz. Abai, mimatzen, edo? Bai, kristona. Ondo? Ontxe kontzentraute proban, eta gero etorreko dien egarra, postasuna, ero danadako, baina ontxe probara bakarrik. Ondo ikusten duzu orain taldea? Nahirekin, edo? Bai, baina azkenen danok talde bagea eta inor ezin da baztertu, taldetik. Tania, ja aztu duzu, Ez. Bira, Tania. Taniak zenolako aurpegia jartzen duen hor, aurrean dauzkazunak, oain arte edo gutxira arte, zure taldekideak, zuen lagunak izan dira. Eta jarraitzen dira izaten, Bai, baina orduan, ez dakit, oain zauden talde urdinekoek zer pentsatuko duten, ze hemen lehia eta borroka da egin behar duzu, eta orain hauen kontra egin beharko duzu. Urdina irabaziko dugu. Orduan, ze, bihotza zatituta daukazu, hauek lagunak dira. Bihotza oraindik horria, baina urdinekin go guztiak ipiniko ditut hemen, Irabaziko dugu. Esan duzunarekin, urdina izango banintz, aizu, dardarka hasiko nintzake, urki. Jo, baina galdetu nahi, abez bere bihotza ze kolorea da. Asierrekin, ze moduz? Niretzat nahi bat da. Hori entzuteak, zerrera. Arreba txikitze. Bai, Bai. Pena eman dizu? Bai. Aurrera segidu bidut, hemen ez dago besterik. Tira! Auzolana. Dagoeneko elementuak ikusi dituzu, ezta? Hala eta guztiz ere, auzolan proba zertan datzan azalduko dizuet. Helburua argia da, hemen ikusten duzuen lar eremua ereiteko moduan ustea izango da. Horretarako, idiak tiraka ari direla goldea pasa beharko duzue. Kontuan hartu, bikote bakoitzak gutxienez bi aldiz edo bi joan etorri egin beharko ditu idiekin. Goldea pasa ondoren, denak tiraka zaudetela area pasa beharko duzue. Lur eremua ereiteko ondoen uzten duen taldea izango da auzolan proba honetan irabazlea. Eta lan hau egiteko 55 minutu izango dituzue. Jon, goldean ibiltzea zer den ondo dakizu, baina idiak gobernatzen eskarmentu handiko gizona zara. Esperientzia badaukagu eta guztu ibiltzen gara idikinta goldean. Bai. Orduan, hori kontutan hartuta, aurrekoan ere errepikatu nizuen, bizpairu aldiz, animalia gai dira, zuen urduritasuna nabaritzeko, bai? Hori jakinda, idiak animalei egoskorrak dira, zuek markatu behar zuen karakterra, zuek zarete agintzen duzuenak, bai? Akulu bat beste izango duzue, soilik animalia ikutu alizateko, animalia ongi tratatu, bai? Eta lurra alden ondoen goldetu, eta ondoren zuen gorputzaren indarrakin lur hori aretu egingo duzu. Ama lur, zer esango diegu? Aria pasatzerakoan posule zute txukun utzi lur eremua. Minok goldiakin espazute ondo irautzen, itxurak ez digu ezertako balio. Gero hor ereinin berbaita, kontutan hartu goldia txukun pasatzia. Adi, hau orekatu behar dugu ikusten duzuenez, hemen talde urdinan 5 bikote daudelako eta hemen gorrian 4. Orduan, talde urdinekoak. Zuek erabaki behar duzue, zein bikotek hartu beharko duen atxeden idiekin eta ze beste bikotek arearekin. Bai? Bai. Segi. Ze aparejazten da, Asier. Nela nita nahi. Nik inguz bi buelta, da gero nik aldoti bili aholkuk eta emoten. Bai. Orduen nota berasko gara, da gero Ainiz eta tu. Vale. Buko irugarrena? Gero irugarren, bale. Azkenak. Gaurko auzolan proba, esperientziarik ez badekozu, oso gatxalda egin. A ber, orduen, nor geldituko da kanpoan? Hauiteko, lehenengo proban nor? Bidan eta Kamilo esan dugu ez? Lehenbizko kanpoan. Hontan. Kanpoan. Eta bigarren tiratzeakoan barrun. Ba. Eta gero, bigarren pasean... Indar gehiago dakazute zuek. Diru gehiago horreko, nire aioia torra iku, hemen baina. Erduan, lehenengo fasean geratuko dira, Kamilo eta Bidane kanpoan, eta bigarren fasean ikaskuetanik, ez? Bai. Bale, nigun probeko tau, bale? Gutxo era baki nola ikean, baina hemen kaletarran artean daukeo, parejan inbiarra eta saiatuko gea, atope. Prokoa da. Jogin, hori ingo zuzuk? Bale, zin bat da. Idia eutxi eta pixkat igual, eske, dana batet ja. Zuk indarra bakazu, Andrea. Nik ezin dete. Nik ez da. Bueno, baina daukazu urki.
lehiakideok, gogoratu! Lanago egiteko 55 minutu dauzkazue. Adi, lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Torri Gaztaño. Torri. Utzi honi. Torri Gaztaño. Arri. Gaztaño, torri honea. Torri tox. Arri, honi utzi. Horri eman. Torri tox. Torri. Venga, beste ere bai. Torri Gaztaño, vale. Utzi horri, segi horri. Pasa en Osori, pasa. Osori pasa. Etoin geldi. Torri horre dau, torri. Wow. Etoin aldatu, Marko. Bai, aldatu horre. Zapaldu beraka, hartu eta zapaldu beraka. Oira, etoin indarra. Tramankulue, dekoz kriston metalak, eta bilurre mondozte hankegaz zozere beitziero danako eta gero, buelta moterakoen bebai bilurre mozta, baina, bueno, nik azkenien zentra doinaz eta aurrea. Zai, goda igo, hola. Guatu hau hartzea. Egon pixkat. Ba. Torri tox. Torri Gaztaño. Torri txato. Zertajer no, ameno? Ezin dut? Toriona. Suave, Egon hemen. Vale. Suave. Ben. Ataskatu egartu zaio. Joki nik ikuste dutena da proba bat eta beste, beti segurtasuna daka bere buruan. Bai, oain beharko du, begira. Amalur. Egon, urki, irila, katia pasai. Iria gobernatzea ez da erreza izango, zuek nik baino beto dakizue, baina... Baina, konfiantzakin hartzen baldin batzu ganaua, eta jokin ikuste bere buruan konfiantza dakala, beti, Eta animaliei behintzat nork gobernatzen duen argi erakutsi behar zaie. Bai, lasaitasuna eta nork agintzen duen. Ateak. Areitio, joan zaitez mesedez. Esan zian butzetzeko. Ez duen geldik, Joki! Karritzak, honea, karri bat, honea. Alde honta karri. Bale, aurrea guain, aurrea. Suave. Ondo hasi naiz, goxo azten zedatu naiz. Gio katiak inda pixkatiri jagantzen mandio batea eta libratzen zala eta guain komeritan gabiltza. Bera gehiago, nino aldea gehiago. Aurrea. Aurrea. Lei! Suave, lasai hartu, prisi gabe hartu. Lasai. Zaino, behi, Torri. Aurrera. Txapa, Torri. Ritmo, venga, aurrera. Emote hotxet? Honei pixkat. Bestaldian, barruko aldian. Barruko aldean? Bai, hoi da. Emano. Hoi da. Barruko aldean? Bai. Uni. Aurrera, Torri jokin. Eman gehiago. Eman. Torri aurrera jokin pixkat. Segi ematen. Iratuz, hoi da. Mendi, Torri honea. Eman, ba. Dos. Hola. Horregon. Torri arte egon, horregon. Ez da mugit, ez da bezala. Zu, tranqui. Altza, baina apoia erruedak. Aputxu bet, hola. Egon, errueda, sartu. Egon atzie, Torri hona. Hona! Urkin, ondo jo gaurrien hemen, Andreai. Eutxi, wow eta wow. Eo, ez kainuekin, makilekin. Eo makarrik, ez ikutu, gestoik ezin. Ez gestoik. Aurrea xio, pixka, aurrea xio. Torri. Wow. Geldi. Mendik ikusi dudana da, katea atera egiten da, nolabait katea egiten da. Zuk katea kanpoan dagoela ezin duzu jarraitu edo bai? Jarraitu dezakezu eta idia ikasita balima dago berak pasako ditu hankak. Berak berez hartuko du, molestatzen diola. Hori da, hankak pasatu eta lanean jarraitzeko aldatu ingo luke. Baina kasu honetan nik uste denak desente urduritu diala eta iriare ikusi ostikon bat botzen arriskutsua da atzera jun da katea askatzea. Torri, pixkat. Hoi kate hoi ome jarri dazu. Hola, vale. Egon pixkat, Hau, zulun sartu. Torri. Bea sartuko goi zulun. Ez. Torri Gaztaño. Lasai, suave. Eniz, kaletarra irian aurrin. Eta nola ikusten? Eleante. Ze konfiantzak indikoan. Niz pentsauko idi batzun aurri jarriko nitzenik eta benetan gainak kaso ingo zibenik. Eta kriston ondo sentiu naiz. Torri Gaztaño.
suave, Torri, suave. Hola, segi, Goxo. bukara. Suave, Goxo. Suave, Goxo. Tío, me cago en su puta madre, ¿eh? Lasai. La Seba, tío. ¡Hostia! Ikuste usten daik. Lasai, Lasai, Andrea. Tu lasai. Beste gehola bileko behar. Andrea, lasai. Jokin ondo dabil, eta urki laguntan ari da, baina eske ni nabil kriston impotentzi egaz. Berriz martxatu dute urdinek. Zer, Amalur? Oso ez dute bate, goldi ez da bate sartzen, oso arindikoa. Ez dute sakon sartzen alegia. Nondik hartzezu, hemendikan? Goxo ibili urki. Iatu apurrak karrua. Bueno, Andrea kanpora atera da. Andrean estu ikusten dugu. Tranquila, Andrea. Eta zure kulpa, hombre. Zartu gaizki, da egidiana. Osa, sentitan dut ez dudela, jak nondik ibili, osa, txerrin, eta guzti, osa, eske ez da. Lasai, Ikusi zu, ezta? Bai. Tranqui. Venga, torri zu. Kapia. Ona. Torre! Kontu zorre, Lucia. Venga, bagoaz. Ez. Tori, guapos. Torria. Politak. Adituok, hemen talde gorrian dagoeneko bi bikotek euren lana, hiriekin egin behar zuten lana egin dute. Oain hirugarrena sartu da. Zigor eta Moskutik etorritako esbeta. Egia esan esbetak harritu egiten nago, Hori da, komentatu behar Harritu egiten nago. Irida aurrean, sentitu naiz oso lasaia, pozik eta gozatzen momentu hori konexioa animaliekin. Talde urdinean, txamponaren bestaldea ikusten dugu. Bai, hala da. Urki urduri dagoela. Bai. Eta hiria gobernatzeko hori arazoa izan daiteke. Bai, ondila gaina. Atzi. Hiriek astoratu ja, eta manejatzen saiatu geha, baina ni patras. Torri behar. Urki poliki, Vale, ia. Ez jokit, zo. Vale, join. Hasi nahiko nuen geha, lehenbiziko arrastu ondo gota dugu, gero bigarren arrastuan katia jartzen fallatu dugu. Atzian despiste bat izan du, gauza asko zian, kaletarrantzako ere bai berrik. Eta, bueno, gero ja hirik alde batea beste hasi ja, urki beha nervioso zion, hirik ebain ikusten nervioso jarraitula horrek. Mira, Tori. Senyor, allà. Tori honea. Ari gime. Honea. Segi, allà. Segi. Aurrera, Torri, bildur bari, Maider. Bueno, orain, Maider eta Telmo sartu dira euren bi joanetorri egitera. Aurrera. Vale. A ver, Telmo, venga. Behi apoia hau errudak, Osa, zuk altza, bai, erruda... Egon, pixkat atzea gota, igual pixkat. Zu lasai. Vale, venga. Zu lasai. Vuelta. Proba, zi baino lehen urduri neon, baina, bueno, pasatu ala, lasaitu naiz, eta lasai indet. Gora emakume baserritarrak. Ara da. Hemen talde gorrian bentsat, bai. Emakumeen boterea eta adarren aurrean jartzen dena, emakumea. Hone bai emakumik hone. Hoi da. Vale, bona. Torri, DJ. Osa, nik jaidik ikusi ditutenen ja, pila bat lasaitu naiz. Guk asier ganeukan. Zelan, Maider? Boa, sentitu nahi super gustoa, tia. Bai, nire bai. Gende! Ze pasatu da? Vale.
Nahiko ongi hasi gara, baina gero beak indarra asko hartzen zuten, da azkenean ezin frenatuta bat eta beste, Jon ere hor zebilen. Goia zara, itzen hori? Hiriekin egindako lanak gorriek bukatu dute, Amalur. Oain area. Zer egin behar dute? Lurra, iraulita dagoen lurra, landu. Landu, hoi da. Aria pasa eta txukun utzi gero landatzeko. A ber, oin pentsatu behar dugu ondo jarri. Bale, etx ordenian jarriko haitu gitxabeken ordenian, baina konpentsa egingo du bakoitzak batetik, bale? Bale. Zuek, a ber, makatxarru, zuo laguno zungo zarie, zuen fila zulotik. Gu zulotik? Zabani zulotik? Venga. Zuek aurreko, nik asierri segidu. Zu makini jabon. Hor, oin engantzako da, venga. Ari, tio, zer gertatzen da hiriekin talde urdinean? Bueno, nahiko urduritu dira taldekideak eta hiriek nabaritu dute, eta oain ja behin hiriak urduritu da, bueno, nik aldutena laundu dut, baina alperrikakoa da ja. Haure zeindako lan hori hobetzia. Zapatia hori nago, esai. Kontu zapatia eta gali, zapatia eta inzaiola. Bota, esartu ondo? Zapatia jauzia eta dana, eta aldera batera bota dut, eta jarraitzu eta aurrera. Nike bere zapatilla galdu du. Bai, ala da. Baina ala ere hor seitzeu, Baina hor segitzen du, ez du atzera egin. Dena ematen. Hoi bai, urrengo bueltan, zapatilla topauko dute. Suave, suave. Le! Adi lehiakideok! Azken 2 minutuak! Hau, barren hain bidu, Hori, mukillo. Txoin hankakin. Ega! Ba, Kontu zakakin, venga. Aizue, gauza bat esan dizuet. Hauek ez dute etxi, Badakite gainera alde nabaria dela, eta hala eta guztiz ere, ez dira gelditzen. Euren lana bete arte edo bukatu arte. Nik probetan nire lana ikusteo eta besteana pixkat ikusten naban, baina ez gurian konzentragoa eta aurrera. ¡Amar segundo! Va! Venga! Speed! Venga, va, 5 segundos y va! Bost! Lau! Segi! Iru! Bi! Bat! Lana amaitu da! Ikuskatzera, mesedez. Zoi guztiak ondo hartuta. Osa, top beritzen da dosifiken bide. Porque estrani aldi zoian? Esan dieta hasikeran hau lasaitasunez hartu bidela, prisabarik, norbera lasai badau, idizepe lasai dauz, eta ikusi da egin dugun lana. Nik uste akats bat bezala egon. Horre ez dau paiorik, ezetan bez, Arroz da itxakerik, perfecto. Zierrek eman digun konfiantza guri, taldeakin dau lan bikaina. Eske idik ez dakinantzako zaila da idin asuntoa. Gaizki hasi galatak. Ya está, ez da gertatzen. Probak askarrein deu. Danen partetik ez, inork ez daga kulpa gehiago gutxillo, animaldikin alteratu geha, eta baserritarrantzako zaila izan dua, gutzako zaila izan du baldin baba, kaletarrantzako jaz esanik ez. Lehiakideok, talde gorria, talde urdina, auzolan proba bukatu da, eta auzolan proba honetan, zera ikusi du? Idiak, nola gobernatu behar diren eta nola ez diren gobernatu behar. Nik uste dut emaitza argia dela, eta oraintxe bertan esango dizuet zein den. Auzolan proba honetan, talde irabazlea honako hau da. Talde gorria, zorionak. Ez usteko handirik ez duzue izan, ezta? Hala eta guztiz ere, jakin behar ditugu arrazoiak, ezta? Adituek hala erabaki dutelako Amalur.
Lehenik eta behin zorionak. Eta, bueno, guk esandako gomendio eta arauak ondo seitu dituzute. 4 bikotiak txandaka lanin haituzazte, goldia ondo erabilizute. Eta, bueno, geho zesanik ez, aretzeko garaien. Hor ikusi dugu baten zapatilek eta dena galduta, baino etxigabe. Oso ondo zorionak. Goraipatu nahi dugu, Asier, ederto egin duzu, gizona. Ederto egin duzu. Zuk hartutako postua ederra izan da eta eraginkorra. Nik dakoten esperientzile da, animalizia norbera espado lasai, eurepe urduri txutzen die, holako lekuen jente askoaz da ganera gehiago. Euren meritu da, nik esanak egin da eurek oso ondo bete dela nik esan dakoen. Guretzat abantaia handia izan da, Asier gukin egote. Jon, txamponaren beste aldea, hemen daukagu. Urdin kolorekoa, zer? Zein da arrazoia? Beti dago ez, kasu hauetan beste alde bat. Nik esango nuke gorriak lasaitasuna, sosegua eta urdinak urduritasuna eta asko astoratu dira ez. Ikusi dugu Jokin eta Andreak lan txukuna, aurreneko golde zoioi ongi burutu dutela, nahiko lasai, baina gero nik esango nuke bigarren zati batean, Urki eta Luzia sartu dien momentun, idiak pixkat urduritu diala eta itzaiak idia gobernatu beharrean, idiak itzaia gobernatu dituztela. Bale, ia! Ez joki, zo. Sartu zarenetik, dana aldrebestu dela. Ez dakit, hola esaten bazue. Zer ikusi duzu edo, zer nabaritu duzu? Nik aurrenetik ikusitu nervioso. Zu sartu aurretik? Zeo zer bai, behar dan bezala ez dira, hasi, aurrenetik. Baina aurretik Jokinekin egon dira eta Jokinekin behintzat. Pakit. Nola ikusi duzuzuk Urki? Izan ez, esatiaz. Ez baldin inoiz ibili irikin da, pues, irila gasi alde batea bestea, katia pasatzen zuen, irila beak etontu egiztia. Antzeman indile, irila katia pasata libratu txeziala. Eta jo nik uste irila beak egorta joula, guk egaizki indeu, baina dana izan duela. Proba kaskarra indeu, irila gantzeman joatea eta libratu zala. Eta jo inorrek ez tekun saitu sartzia berriz, eta... Zu zara urduri egon, animalien aurrean egon zarenean? Urduri? Lasai egon zara? Ni honi lasai, bakara, ondo ez talatea. Talde urdina galdu duzue. Badakezue, ondorioak izango dituzuela. Alde batetik, gehienak txabolara joango direla, eta gehienak joango dira, badakizue zergatik, bik baztertuen kortarako bidea hartu behar izango dutela, gaur gauean. Eta zuek, talde gorrikoak, badakizue nora joango zareten orain? Gaua baserrian pasako duzuelako. Zorionak. Eskerrik asko, gero arte. Uste oso ondo baloratu duela, zer lan guztie nik esan duke kasi dena Asierrekin dula, eta oso ondo, oso ondo. Nik esango hiet nahi nominatzeko, eta arazoik ez daula itxakuteko. Gainera, hauek biek dire como, daudezela hor gotin, en el mando, como los protegidos. Zeintzuk dira? Bikote hau, eta hau baita. Pues bira, hor konpon. Goienetxeatarrek gustoa hartu diote garaipenari. Animoak oso goian daude eta noski. Hiri aurrean galdutako indarrak berreskuratu behar dituzte. Honein ekipo, joder, ema. Merezi du zikeran bat. Zer, gaurko proba ze muziriko gundaik ondo joan ga, ez? Bai, bestiak azkenian urduritu india. Ez da erresa hidi bat... Bueno, ez da erresa, merituik ez dio kentzen, Osa, horra aneotiak, baka meritua, Bueno, Jokinek ondo usten zon, Asi txukun indarra dauke, Jokinek indarra dauke eta ondo usten zon, osea, hemen nauni. Ale, egon! Eta nik uste dut Urki azkenen bigarrena sartu dalako, baina bigarrena sartuko balimazan izaskun edo pasatuko zitzaion, pizkat... Karo, idia azten bat zaizu pizkatola moitzen, jartzen zea urduri edo... Edo nor. Edo zein, orduan Urkiri tokatu zaion, nahi irutzen zait, bigarrena jundalako. Hostia! Nahi Urkin erreakzioa Klaudiokin normali dituzeiz, Urki beti hola pikatzea. Urki probalaria da, pertsona hona da, baina galtzen ez dakit. Bikote urdin bat lehen aldiz joango da baztertuen kortara. Eta noski, aukera honen itzalak urduri jarri ditu bengo etxeatarrak.
Txarrena da hori, azkenean zauzi, egoten direla taldetik sakabanatut eta hori da txarrena, gero azkenean Miren eta Marko hori paseiakona, azkenean konfiantza bebai badoa eta hori bebai usteot ez dugula inbehar. Baina nik uste hori hemen ez dela gertatu behar. Hori da. Hemen nahi dugu berak irabazita hueltan etortzea eta guk hartu behar ditugu beso zabal-zabalekin. Hori bai. Marko eta Miren azkenian lehenbiziko unetik juntzien. Hori da. Markoren jarreagatik. Ja, baina esatet ezautu gabe ekipo eta guia ezautze gala. Karo, hori da. Gutako non horre baztertuen kortara joan izan beharko du, eta azkenean hori bebai gogorra da, ze konfiantza azkenean galdu iten da, eta hori usteot bebai ez dugulin behar. Nik argi dakat azkenen adituek urkitabiok nominatuko gaituztela. Ez dakizue. Nik argi dakat baiet. Esan dakoakin argi dakat baiet. Naitzait importa. Ezak erakun barbagean ala izangoa. Baina, prepauta gaude, ez? Hombre, gurre matia. Nik argi dakat urkitabiok nominatuak izango garela. Kaletarrek oinatiko Arrano Erreka Basarriko galderren bizita izan dute. Gaztenek programari esker Basarritik bizitzeko aukera izan du. Eta bertan ikasitakoa kaletarrei erakutsiko die. Beta inize, hau galder deu, leheno zeu bezala kaletarra zan, eta beha kontatuko izue, hobeto nola izan dan. Bai, beak esan bezala, gu hain dela 5 urte bilauna bizi ginen, kalian, piso batian, eta, emaztean aldetik, bikotean aldetik aukera etorri zitzaigun oinatira juteko, baserri batera. Hor badago gaztenek izeneko programa bat, Gipuzkoako Foru Aldundiak nolait plazaratzen duna, eta gaztenek programa horri esker jarri ahal izan duenun oio ekologikoan zera bat, ustialeku bat. Eta hor gaurko 3.000 oio dauzkagu, arrautza ekologikoa ekoizten dugu, eta aurrera, gure proiektuarekin. Ikusi zute, nola posible den, gogua izan ezkeo kaletik baserrira pausua eman leikela, 5 urtean. Eta, guan jungo gea, behiak ikustea eta, pixkat ikastea. Ondo. Joder, bastante estiloak, Negutegia atejoka dago eta urdinen artean giro nahasia da nagusi. Ez dirudi beraientzat kombinazio egokia denik. Goien etxeatarrak, bengo etxeatarrak, ongi etorri negutegira. Txalo batzuk hau berotzeko behintzat. Auzolan probari buruz hitz egin behar dugu. Lehenik eta zorionak. Talde gorria, baserrian zen moduz. Ederto. Merezi zenuten, Nahi. Nola moldatu zara Asierrekin, taldekideekin? Bai, oso jatorra di, Kristona eta superondo trataten nate, eta beti dauz nire atxen eta hori. Daren gehiago. Eman duzuna ikusita, Maider? Ez diot meritu ikendu behar nahi, eta emango dizkio dauzken guztik eta gehiago. Baina gaur iruditzen zait klabea Asier izan dela. Asier. Nik merituik ez dio kendu behar nahi, nahiek, zapatiatan agaldu do, jarraitu do bukaerarte, pan, baina igual beste batek bere lekun baita ingo luke Asierrek lasaituta lan hori, Taniak? Adibidez. Taniak lana egin du talde urdinean gaur. Galdu duen taldean alegia. Nago mano negra bezala, Joaten naizen lekura galtzen dute. Ez, esan olakorik. Txabola nire izen eraman behar du, Txabola nirea da. A ber, nik gauza bat esan nahi dizuet, ez zuei bakarrik. Badirudi, etorri zaretela taldeka jolastera. Eta nik esaten dizuet, kontuan hartzeko, baserria bikote batek irabaziko duela. Talde batek ez, taldeka auzolan probak egiten dituzue. Baina zuek badakizue eta gainera zuek lehiaketa hau irabaztera etorri zarete. Irabazteko bikoteka egin behar duzue. Lana eta estrategia. Ea konturatzen zareten. Bidane Camilo. Hola. Epa. Zuen bikotea indartsua dela uste duzue? Supongo baiet. Bai. Bai edo uste dut baiet? Bai. Uste dut baiet. Uste duzu. Zalantzak dauzkazu. Bai, dena bezala. Ze zalantza sortzen dira? Nere burua ez dut ikusten haula, hori bai. Bino bai, nik espero nun bidane zerbait gehiago ematea. Espero nun bera konozimendu gehiago izatea do zerbait laguntzia gehiago do
bikote gehiago bezala izateko. Eta hori ez duzu jaso? Berak eman du alduna. Bai. Nik eman dut aldutena. Bino nik espero nun beretaz zerbait gehiago. Bidane alda? Tala izango da, eta ulertzen diot, berak espektatiba bat izatea eta espektatiba hori ez lortzia. Kamilok esan du, burua bintzat ondo daukala. Zu nola zaude? Ongi. Orduan zergatik ez diozu Kamilok behar duena ematen? Igual ez nahizelako konturatu behar zuela edo ja emantzat ikusi dutelako edo ez dakit. Pena ematen dizu? Pena ez, nahi dut jakin eta zerbaiten hobetzen badutela jakinta, igual laguntzen dut hobeto. Nik uste berak ikusi diala anula eman dena probatan eta hola. Eta igual, bueno, jaketa... Relajatu naizela. Bai, relajatu dela sobera, eta hori niri indiau, bale, ez dakit ze aportatzen aldian niri. Zuek probetan, edo azken probetan ere... Bigarren leku batin egon gara, pixkot, bai. Nik uste zure jarrera baztertua izatetik zehorrekatea bertzula esateko ez, nik proba hontan nahi dut parte hartu. Osa, ez utzi baztertzen, eta zuk baserritar emakume bezala, esan bertzu, ez, nik... Ni hemen nago eta demostratzen aldu eta balio dut. Kamilok egin zuen, saiakera egin zuen. Bai, saiatu dintzen. Belarmetarena, hor liskarra egon zan, eta hor ikusi nun Kamilo, aserre... Zeba, beratani, ze ikusten zu gu biek kanpun gelitzek. Osa, nun ulertu, ez ziaten eman hainbertzeko azalpenik eta hor duenik, obviamente, saltatu nun denakin eta ez zitzaiten iruditu ongi gu bieri guztia kanpun 30 minutu izan zirela 2 ordu bezala, osa. Izan da pena, aizkorak. Urki, hartu aizkora eta enborrean sartu. Bidane eta Kamilorentzat. Zergatik, Urki? Azkeneko proban liskar bat izan ginen, denan artean pentsatu ginen, Kamilo eta Bidane ordu erdia sartzea, eta liskar bat izan ginen, da horrengatik. Zer iruditu zitzaizun gaizki? Ez, momentotan Kamiloen jarrera zeati. 10 minutu falta ziren, eta denan artea erabaki ginen, Kamilo eta ordu erdia sartzea. Orduan, momentu hortan, ja, hasi behar ginen zeatan, ja, lanean, da, orduan, nervioso jartzea eta eta askotan hori galtzeko, hoxe nahiko izatea. Orduan, gehien bat horrengatik. Lucia. Bidan eta Kamilorentzat. Eta, Lucia, zuk liskarrik ez duzu izan? Ez, nahi kriston pena emateit batez ere Bidanekin, jasan diot, kriston amistadea dakadalako, baina ez zitzaiten bate gustatu Kamilon jarrera frogartan, gestu txarrak izan zituen azkenen Urkikin eta Jokinekin. Osa, nahite ni egote xikan eta ez erratia deus ez zeba ni eta nire bikoteak gelitxu gargaren kanpun. Osa, hori molestu bali mazaie, pues bira, hor konpon. Osa, enez gelitxu gar urrengun xikan zeba gelitxu gargaren ni eta nire bikotea zai. Nik ematen altela kriston lana, nire bikotea baita eta gainera hauek biek dire daudezela hor gotxin, en el mando, eta saltatu nun horregatika. Maila ezberdinak daudela, maila ezberdinak, bai. Eta gero daudezi como los protegidos. Babestuak. Zentzuk dira? Bueno, zure uste, zure iritzia. Ez zute eman barri zenak. Zuk ez duzu izenik eman behar? Dagoneko eman dituzu, ezta? Bueno, babestu, hauek biek, eta gero bat ere bertze bi pare. Orduan, danak ja babestuak zu ez dituzta? Ez. Orduan esan? Bueno, bikote hau, eta hau baita. Hauek babestuta omen daude? Bai. Besteak, isil-gizilik, Urki isil-gizilik? Isil-gizilik ez, babestuta gaudet, alare, txabolan gu aitzegea eurrek ekartzen, horko zeak iten, eta alare gu babestuk eta gu lanen. Babestuta egon goba gine, geldion berginuke etzan da, beste batzuk txabolan lasaian. Ez egure ekarri, ez hauin, ez ugein. Goizen zu epiztu eta aneon, zu ondo neon. Badu bere ikuspuntu hori, pues jazta, bera dago aserre, pues... Ez aserre ez, egia esan dien. Pues nik baita eniz erratzen egia, pues jazta.
Izaskun, zure txanda. Jokin da, Andrea. Ara. Inorketzien botako eta ordu ni botatzeiot. Bai, hori klasiko bat da, Olako programetan, Tania, zure txanda. Nik eske etorri naiz berri eta ez dakite zer, eske... Eske ez ditut oraindik ezagutzen, bere ahulguneak, bere indarguneak eske ez ditut ezagutzen oraindik. Camilo, Bidane, heldu berriak ere, aizkoraka da. Mente fria. Ni precisamente, ja aprotxatu behar dut, izketan hasi baino lehen, aizkoraka da emateko. Baina ez, bada ez batzuzatik, nik horregatik ematen diot, zengatik lehendik batut berakin hola jolasan da egoten, da bere buru ez zugula hola precisamente asko baloratzen, da horregatik gaur eman nahi diot oportunidadea joan eta indarrak erakusteko bera gai dela irabazteko. Bidaneren gatik egiten duzu? Bidane eta Camilo. Eta nik orain jaiak badakitela Camilo ze sentitzen duen, ja... Bai, horregatik, eman nahi nion aukera erakusteko bera gai dela, desafioa bihar irabazteka, eta hortik aurrera segitu finalera arte. Edurnek ja aizkora eman du, esan du. Nik esan dut, niri horregatik eman behar nion. Aukera emateko... Etxean bezala, Edurne? Bai. Egia, esan, Edurne altxaudenean eta aizkoraren bila joan denean, nemakome honek zer egingo duen. Hombre, ez nuen... Ez, aizkorarekin praktikatzera joan zintezke, edo... Eske ez nuen hitza egin behar ja hori sartu gabe. Edurne zer zango dizu? Zuia dagoeneko, hemen, etxean bezala zaude eta hori ere eskartzekoa da. Tira. Goiko, aurrera. Opa, Jokin. Gabon. Venga. Nik motibo general badakat, Bidanekin ez dakat ezerre, Camilokin ez dakat ezerre, gesto itxusi bat intzian. Ekipo, lanearra, Camilo. Zuen lan oso handia. Camilo, fotokasu. Bosteko ematea joan nintzen, lanearra inde Camilo, eta hola xintzian, eta eskumen duzian. Eta nahi orduan, kisto hemen jamantzian. Pues barkamena eskatzen dizut, berandu bino. Vale. Eskatzen dizut. Ni barkatzen dut, ez? Poi intzu, baina nahi gaski esatatu zian. Beste motit nik ez dut Camilo haula ikusten. Keinu horrengatik bakarrik. Bai. Andreak. Andrea. Zuk bizi izan duzu gertutik imaginatzen dut, Jokinek komentatu dizulako, oraintxe bertan esan duena, Bai, eske ni ez nagoen ikusi. Ni adibidez pasesanean... jakin duzu, Andrea. Ni adibidez pasesanean mobidori guztie, ni Camilo gazi nagoen berba eta esan hautzen. Emun zura razoiek, ondo inzinun emotean... Baina Camilo, ez du esan. Bai, eske bere formak nik esan hautzen berari. Zu galdu zinun zure formetan, gauzak esateko... Ez, eta beste batzuk baita galdu zuten formak erratia, hasi zitzaiten batzuk oiuka. Hori, ni azten banaiz ja oiuka nire hori erratia. Bera asisten erekin oiuka eta horre... Oiuka ez, azkeneko zean, ezken nuen erabakitzen, prueba astea zikon, eta azkenen esan dut ez. Gauza da, erraten altzen iala, lasai... Lasai erran nun da alare segit, ez zimo. Zu baita, galtzen txuzu batzutan, modala jendikin, eta jazta. Gezurre. Esan dezala, noiz? Hori gezurre dela. Camilo gezurre dela. Ai. Bale ez, gezurre. Bidane, zure txanda. A ber, Urki eta Lucia. Urki eta Camiloren arteko liskar hori edo harreman zail horrek ez du baldintzatu zure botoa? Ez. Baina zuk arazo edo gatazka honetan noren alde egiten duzu? Camiloren alde edo Urkiren alde? Ni momentuz Camiloren alde nere bikotea baita. Ba, Camiloren txanda da.
azken aizkora Kamilorena. Arrituta usten gaituzu, Taniaren aurpegia izan da poema, totala. Bai, azaldu mesedez. A ber, arranteztuta razorik izan da, pues, porque sí. Bihar desafiora joango den lehen bikote izendatua honako hau da. Bidane eta Kamilo. Aitzongi. Bigarren bat ere badugu adituek hala erabaki dutelako. Adituen arabera, bihar desafiora joango den bigarren bikote izendatua honako hau da. Urki eta Luzia. Bueno. Espero zenuten edo ez? Bai, pixkat bai. Zergatik? Bueno, Bueno, han proban komentatu zuen zeakin, kuskin zea izan dela, eta bueno. Entzun ditzagun arrazoiak, Jon. Bai, azkenean argi gelditu ez, proban hasieratik nik esan dizuedana ez duzula bete ez, gai izan zarete zuen urduritasun hori idiei transmititzeko, hasieratik. Baina, bueno, proba aurrera junda, Jokinek eta Andreak lana bukatu dute, idiek nahiko urduri zeuden, baina urki idiak zuen eta Luzia zuen eskutera pasai denean, itzaiak idia gobernatzetik, idiak itzaia gobernatu dute ez. Gorrirano. Irabazleak zarete, baina bihar jakingo da, hirugarren izendatua zein izango den. Gaur jakingo duguna badakizu zer den. Immunitatea! Gaurko auzolan proban lanik onena egin duen bikotea aukeratu dute adituek. Adituen arabera, gaurko auzolan proban lanik onena egin duen bikotea honako hau da. Asier eta Nahi. Arrazoiak. Zenbat dira arrazoiak, ez da, Malur? Bai. Bueno, Asier ikusi duk, etzela lehenbiziko euna irilan aurrin jartzen ditzala, baina nahi gustatu nago asko ire jarrera, ire taldekidiai transmititu jokena, ez? Lasaitasuna. Irileak patxara neukitzeko eman joken lasaitasuna. Irutze zait urrutira aletu posible zutela zuebilek. Iagile bada. Lehiakideok, ondo entzun. Notizia bat daukat zuentzat. Negutegi honetan, berriz ere, norbaitek joarea jotzeko aukera izango du. Eta hori laister izango da, are gehiago. Hori azken aldia izango da. Nik gauza bat aurreratu nahi dizuet, joarea jotzen duenak buruz burukoan galtzen badu, kalera jaitsi beharko duela. Gabon guzioi. Bengoetxea eta Reket zuten Kamiloren haserraldia espero. Eta horren ondorioz seinalatuak izan dira berriro. Eta baztertuen kortan igaro beharko dute gaua. Pixkat mindu indit, azkenen nik uste hoi gure arten hitz egitea daukaula. Azkenen, ez dakit, gu babestuak gehala eta ez dakit zer, hoi zenditu izan bazenu, gukin hitz egiteko aukera zendula, azkenen. Ni nahiko zentzai bastante irekitzea jendekin, eta horregatik ez nun sola azten hain bertze, eta ez nun erratien pentsatzen una, eta baita sentitzen gaizki, momentu hori, ez dakit, zuek, en plan, hola hartzia erran dutena. Azkenian intzian gestua enun ondo hartu momentun. Geoztikan ez tegu itzein, barkamena
Akiun nuen beste batzu eskatu zidela, eta nahiz eskatu izana, ez dakit, zeratik ez, igual konfiantza falta, igual etzekin kontuatu momentun zeintzun, hoxe ez, bilar bueltatzean, bitzeitia gustatuko litzaiakela. Bai, obviamente. Osa, falta zaitena da, gehiago sortatzea eta pentsatzen duten gauza, hobe erratia. Bain, principalena da, bihar irabazi eta zuek bueltatzea onera. Zer gauz, suntot nuen ondo? Bai, suntu ondo asko arreglatzen nahi gaituk, gauzek. Bueno, badakizue negutegian lehen bi izendatuak Kamilo eta Bidane izan du direla. Zuek gaua ez duzue txabolan pasatuko, baztertuen kortan pasatuko duzue. Beraz, nerekin etorri behar duzue. Bai? Venga, animo, Burre, Oye, ma! Saiatu ez. Egin behar dut. Aitetxo faltazu. Espeto. Que me deje lo mejor para la final. Para la final. Zan pazientza, zuk ere? Hala, gare fundamentu adentan, eta anima. Vale, bai. Bueno, ez da gaizki ere ez, Hau denik abitzen gara. Dena lastukin, edo goxo-goxo. Nik igual iten dut logazta hemen behin, Bidanerekin gaua pasatuko dut hemen baztertuen kortan, eta iarranta bastante mierda edo kakairu itxozait, zen seguraski hotza pasako dela. Ni egiarranta nahi nun zurekin solastu... Bakarrik, bino, karo, ez zitzaiten ateitzen zurekin solastiat. Gaur Kamilotane bakarrik gaudenez, momentu izanen dugu bakarrik hitz egiteko eta sentitzen duguna edo pentsatzen duguna bat ere bestiari errateko eta transmititzeko. Nik alde batetik barkamena eskatzen dizut zuri hola sentiaraztia, ni ez konturatzera bai da nire errua da ere bai, alde batetik ez konturaztega. Orduan, bihar baina badugu denbora irabazteko, baina badugu oportunidade hori eta nire ustez dena emango dut. Ez, Barkamena ez duzu eskatu barraz... Ba, ez nire bikotea zara eta zu gaizki senti... Eta nik ez dut identifikatu momentu hori ere, Talde Gorriti, 3. bikote izendatua. Badator. Jokatzeko ere pronto gaude eta libratzeko ere bai. Hori ben esku dau. Beraz, Kamilo Bidane, desafio honetan buruz-burukoa jokatzeko aukeratu duzuen bikotea honako hau da. Desafio probara joan behar dute Urkik eta Luziak, urdinen bikote indartsuenetakoak. Hauek galtzea kolpe latza izango litzateke haientzat. Ikusiko dute, da ikiatu. Ikiatu koldea. Bai, da beste taldekideak hartuko dituzte. Venga, animo. Que media hora estoy. Ordu erdi aten hemen hau. Gehio, pasako da. Urki eta Luzia pareja potentik uste jut, Gorritatik ez dakizien jongo joan, baina nik esperantza bakat Laburdinak berriz bueltan etortzeko. Nik uste dut Kamilo eta Bidane ez dotxiela hartuko beraiei, eta bueltatuko direla, baina hartzean bautzie bai bueltatuko dire bai ala bai, base biot direz kriston pertsona eta ingo da horiek kriston ondo. Goien etxeatarrak badoaz beren lehen basarritarren batzarrera. Bertan aurrenekoz desafiora zein bikote bidali erabaki beharko dute. Haupa. Egunon. Bueno, egunon da ongi etorri zuen aurreneko baserritarren batzar honetara, nik desafiora joango den 3. bikote izendatu behar dut, bai? Eta 3. bikote izendatu hori hemendik aterako da.
Jakintzazue aldi berean, atzoko auzolan proba kontutan hartuta, bikote inmune bat izendatu genuen, Asier eta Nahi izan ziren, beraiek lanean bikain ibili ziren, eta beraiek ezingo direla gaurkoan hautatuak izan. Aldi berean, Asier, zuek adostasun batera iristen espalin bazarete behintzat, zuk izango duzu azken hitza, bale? Bai. Zigor, zurekin hasiko gara. Izen pare bat. Bueno, petatu eta inize. Indartxu ikuste ditut, euren kontra juteko. Orduan zure apostua, bikote ahul bat eman beharrean, bikote indartxu bat ematekoa da. Indartxu ikuste dituzu, petatu eta inize. Petatu. Nik zigor aukeratuko nu. Indartsuenak bai petatu hainitze zigorrez beta, Maider. Zu eta Telmo akaso ahul moduan ikusten zaituzete? Beraiek baino debiloga naizela, nik pentsatzen da ni baietz, baina segun ze probatan, baita hemen dago. Maider, zure bikotea edo zure izendatuak behar ditut? Pixkat hori ez, daukeu pixkat idea txiki bat inda, igual petatu hainize, indarra, desafio bat ez dute probatu, baina, bueno, ez dakit informazio txiki batek pentsatzen bali madeu traktorea dela, zigorrak bere burua aurkezten dut, nik zigorre gatik esaten dut, eta, bueno, pixkat gaude, ez, zalantza horiekin, hori pentsa barret. Asier, zer ze komentatzeko? Eurek paseta dauze desafio batetik, neupe erronka batetik, eta askanin juteko orduen betieko zu bildurbet, ze etxerako bidi dau, bai, ostras, urteten zuen handik ja, ikustezu finala o bukaerie, da nik betatu ikusten dute edozetako prest, zigor be bai, Maider behor dau, bueno, argi ez dako ezebez, ez daki nondik urtengo dauen desafio. Hemen da desafio proba. Aurreko edizioko desafio gogorrenetariko bat. Kamilo eta Bidaneren erabakia gakoa izango da beren etorkizunerako. Egunon, lehiakideok. Egunon. Kamilo, Bidane, zuen lehen gaua izan da baztertuen kortan. Bidane? Ongi. Hanketan pizkototza, minua lastua sartzen zu behar den lekon, eta jazta. Goxo. Kamilo ere? Baita hitzongi. Urduri zaudete? Buru hotza saiatzen gara izaten. Lasai euki burua eta... Buru hotza bai. Biak oso hotzak zarete, lehiaketa egiterakoan? Lehiaketa egiterakoan bai. Gero beste gauza batzuetarako? Ja. Berotasun hori ateratzen duzu, Kamilo. Bai. Atzo ikusi genuen, Ja. Atzo ikusi genuen zenolako liskarra, zenolako bronka. Bueno, ate barratxire. Eta negutegia horretarako lekua proposa da, Bidane? Bai. Ez gorde hor barruan daukazuena. Ni izatez gordeta. Tira da, bigarren bikote izendatua badator desafio honetara. Urki eta Luzia, egunon. Egunon. Ongi etorri desafiora. Zemoz gaua, Urki? Ondo, lo indeutza. Lo egin duzu? Bai, atope. Lo egin aurretik uste dut, suaren ondoan ere gauzak hitz egiteko aukera izan duzuela, ez da? Bai. Ondo bukauzan, eta azkenen bakoitza bere iritzia dauke, eta ondo bukauzan, eta bita garrantzitsuna. Eta espero gaur urdin guztik txabolara bueltatzea, edo baserria bueltatzea, baina guztik. Orduan, horrek esan nahi du Urki, zuek espero duzuena da, hemendik libratzea. Jokatzeko ere pronto gaude, eta libratzeko ere bai. Bigarren bikotea, hemen daukagu, hirugarrena falta da. Atoz. Horrez. Mutil oso indartsue da, portento bat da,
Da, inize be hau egunaro epailik esaten txoia inize oso ondo, ez dago esan beharrik. Kaixo, hola. Petatu eta Inize zuek zarete aukeratuak. Hau da, baserritarren batzarran, baserritarrek hartu duten erabakia. Nola hartu duzu, Inize? Ondo, seguridea egin geunden, uste genuen gehu torko ginela. Aurretik, ja? Bai, Asierrek esan zigun atzo nola inmunidade eman zixo ben. Ikuste nahi zula bi aldu pixkez fijo, porque ja laugea, eta etzu nahi galdu parejaek, orduan pareja behasik ikuste benez pareja kompletoa nahi zeben bi aldu. Horrek esan nahi du, Asierrek, bere taldean, ez dituela indartsuak nahi? Ez, hoi ez da. Asierrenik esan nion, ni joango nintzela, seguntze proba balin bazen, biok fisikoa balin bada, nik uste inda daukeula ja. Bai, Nik uste dut. Hori, seguridadea daukazuena. Segurtasuna beti, jo. Petatu, zu beti petatzen. Hombre, ala, berda? Urki, urduri. Urki, prepatzen hasi barkau? Badiruri Petatuk mundua jan behar duela gaur, ez dakit. Ni bukatu arte nuk esango ezer. Olako asko inditeu eta galdure asko eta irabazi ere bai. Arrazoia du Urkik. Desafia bukatu arte oraindik ez dakigu zer gerta daiteken. Zuek daukazue aukera. Beraz, minutu batean erabaki beharko duzue, pentsatu beharko duzue eta gero erabakian niri esan beharko didazue. Bidane, Kamilo, bukatu da denbora, mesedez aurrera. Beraz, Kamilo, Bidane, zuek, desafio honetan buruz burukoa jokatzeko aukeratu duzuen bikotea honako hau da. Inize eta Petatu. Ufa, lasaiago gelditzen zarete, Lucia? Ni lasain egon Urkin bikota izan da, konfidantza oso dakadala berarengan, baina, bueno, sorte ona opa dietne taldekoei, eta espero ondo atatzea dana. Zuen aukera, zergatik? Nahi dugulako demostratu, pues, aldugula gu bino norbait fuertego izan da, eta Gu baino, fuertego dirudien bikote baten kontra. Baina nik badakit zalantza ugari izan duzuela. Bai. Bai, izan txogu bino, bueno, torgara honat demostratzera eta saiatu ematen alugun guzia eta jazta. Bai. Beraz, Urki eta Lucia, liberatzen zarete zorionak. Mi esker. Eskerezko. Baserrira bueltatu aurretik, aurkariak, taldekideak, nola izendatu. Taldekideai. Lagunak. Baita. Lagunak. Bueno, hauek agurtzeko aukera ematen dizuet, nahi izan eskero. Bai? Bai. Aurrea? Ono. Bai, bueno. Bueno, Camilo. Suerte. Bueno, bai, Urki, emozionatu gintzara pixka. Pixkat, gure bagizu, odola baukeo eta... Gero arte. Bueno, libratu geha, eta pozin hau. Baina haitu, inbehar bagino, gustora, ja preparuta ju naiz, proba iteko eta, baina, bueno, libratuta, guandia gustora. Tira ba, desafioa zertan datzan asalduko dizuet. Dagoeneko zuek elementuak ikusi dituzue eta gainera, esan behar dugu, baserrian klasiko bat bihurtuko den proba izango duzuela. Lehiakide batek, marmitei eutxiko die, bitartean besteak, nik botatako galderak erantzungo ditu. Galderak baserriari buruzkoak izango ditu. Erantzun zuzen bakoitzeko, litro bat esne aurkarien marmitetara. Bota ahal izango duzue. Beraz, zenbat eta erantzun zuzen gehiago, aurkarien marmitak, orduan eta pisutsuago, horretan datza. Badakizue, marmita airean mantentzen duena, horixe izango da, irabazlea.
Tarte bat izango duzue, batez be, erabaki batzuk hartu behar dituzuelako. Marmitei eusten nor egongo den, galderak erantzuten nor egongo den, horretarako tartetxo bat emango dizuet. Segi. Zuk helduko isozu, fijo. Zuk helduko isozu, obviamente. Nik uste proba ikusita nolakoaren irabazteko aukera asko dauzkola. Huengozun, oza, bakin pieza lugu lartu. Hori seguro. Nik kontestatu zuk. Nik kontu du. Zer ez? Nik kontzen dut. Zuk kontu. Probatu biek. Bai batera. Bai, a ver. Desafioa nik ikusten dut bastante ongi, aldugula eman aldugun guzia eta lortuko dugula zerbait ez seguro. Lortu zer, zuk zer? Nire igual zait. Kamilo, kontestu. A ber, nik hartuko nuen marmita. Zu ikusten zara? Nire hot saiatu bederen. Ni marmitak hartzen oso ongi ikusi naiz, egia erran. Badakit burua hotza izan beharra dudala, lasaitasunakin hartu, patxadaz eta listo. Ez zara mugitzen? Kieto. Eta muerto, peso muerto, holtxe. Konten eta peso muerto. Bien erabakia izan da, bere burua ongi ikusten du, nik baita ikusten dut nire burua ongi, eta azkenin, pues, erabakia izan da hori. Beno, lehiakideok, probari hasiera emango diogu, baina aurretik kontuan hartu beharko dituzuen arau batzuk daude. Jon. Desafioa hasi aurretik, 10 litro esne izango dituzue marmita bakoitzeko, bale? Behin, goran zaudetenean, marmitek ezingo dute azpikoen borra ikutu, baina aukera izango duzue zuen hankekin marmiten oreka edo zuen gorputzen oreka hori kontrolatzeko aukera, bai? Zorte hon. Eskerrik asko. Hasi aurretik, jakin behar dut, zuen lan banaketa nolakoa den. Bidane, nor egongo da marmitei eusten eta nor galderak erantzuten? Ni egonen naiz marmitak eusten eta Kamilo galderak erantzuten. Petatu, zein izango da zuenean? Ni marmitak eusten da nize galderak egin, erantzuten. Hau, ondo pentsatu duzue? Bai. Bai? Aurrera ba, atzera pausurik hemen ez dago eta. Tira ba, gora zuen lekuetara mesedez, Bidane eta Petatu enbor gainean, Kamilo eta Ainitze galderak erantzuten. Zorte hon. Eskerrik asko. 3, 2, 1, lanera. Oreka boñondu, Ondo aldu, eta oreka boñondu. Lehenengo galdera, Kamilo, nola deitzen da larruazalean erresumina eragiten duen ostoa? Asuna edo urkia? Urkia. Ez da erantzun zuzena. Ainitze, zein da nekazarien santua? Abeltzaine? Ez da erantzun zuzena. San Isidro da. Beraz, ez duzue asmatu ala eta guztiz ere, egin dezagun proba bat. Litro bat esne. Aurkarien marmitetan, ja! Ainitze, kontuz, marmitak ikutu gabe. Indarrez bota dezakezu esnea, baina marmitak ikutu gabe. Kamilo, berdin, Eharka iza. Oso ondo iza, Buru egotzu. Agian, ikusleetako batzuk inoiz pentsatu duzue nekazaritzara salto egitea. Jakin, badirela horretarako laguntzak. Gipuzkoako Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritza eta Bizkaia eta Arabako aldundiekin batera Gaztenek izeneko programa bat du. Gazteak, modu profesional batean, nekazal mundura salto egiteko programa. Gazteek, beraien enpresa proiektua aurkezten dute eta onartuak diren kasuetan proiektu horiek martxan jartzeko 20.000 eta 70.000 euro arteko diru laguntza emateaz gain,
aditu talde batekin batera, forma eman eta garatzeko 5 urteko aholkularitza jarraia jasotzen dute. Beraz, entzun ondo, hurrengo nekazaria zu izan zaitezke eta. Petatu eta Bidane kontzentratuta. Petatu zemoz? Ni ondo. Bidane? Ongi. Hain eroso zaudetenez? Beste bi galdera. Camilo, Adi, bi hauetatik zein da herri kiroleko modalitate bat? Harri zulatzea edo lasto eramatea? Lasto eramatea. Ez da erantzun zuzena, harri zulatzea da. Hainize zuretzat, bi hauetako bat nekazaritza eskola da, Fraisoro edo Aztegi? Fraisoro. Erantzun zuzena da. Hainize, litro bat esne aurkarien marmitetara. Amabi litro Bidaneren marmitetan, 11 Petaturen marmitetan. Beste bi galdera. Camilo, Adi, zer da EBEL? Emakume baserritarren elkartea edo Euskal baserritarren elkartea? Euskal baserritarren elkartea. Ez da erantzun zuzena, emakume baserritarren elkartea da eta. Hainize, osatu esaera zaharra. Gazteak baleki, zaharrak... 5 segundo. Bazeki. Ez da erantzun zuzena. Gazteak baleki, zaharrak baleza. Camilo, baserria saioko logoan, besteak beste, lanabes hauetatik zein agertzen da? Aizkora edo atxurra? Atxurra. Erantzun zuzena da. Hainize, nola esaten zaio ardi esnea biltzeko erabiltzen den zurezko ontziari? Marmita. Ez da erantzun zuzena, kaikua da eta. Camilo, litro bat esne, aurkarien marmitetara. Aguantau, Oain 12 litro bai Petaturen marmitetara sartuko dena, ja, azken litro honekin 12 dira eta Bidanek ere 12 litro. Ondo zuz, Venga. Bidaneri pixkatu urduri ikusten ari naiz, eta niri hori harturatzen ari dira desente. Adi lehiakideok, Camilo, nola esaten zaio zintzarri handiari? Zintzarroia ala dumba? Dumba. Erantzun zuzena da. Hainize, ze hitz erabiltzen da zaldi emea arreske, bero dagoenean. Iel edo zuzara? Zuzara. Ez da erantzun zuzena. Camilo, erantzun zuzena, beraz, litro bat esne aurkarien marmitetara. Orain. Aguantu, Errez. Oso errez, aguanta. Aguanta, Petaturen marmitetan, 13 litro. Bidaneren marmitetan, 12. Itxesku kongi. Venga, ditze, cago en Dios, venga. Venga. Utxo bekigo marmitari, baietz. Zin dutela, Camilo. Ez dakite, konversaziorako edo gogorik ote daukazun. Ez. Animoak ez ditut nahi, lasaitasuna behar dudalako eta konzentrazio asko. Isiltasunean hobeto lan egiten dut. Beste bi galdera, Adi, Camilo. Tresna hauetako zein erabiltzen da irain gisa? Sardea, segapotoa edo eskobarea? Sardea. Ez da erantzun zuzena, segapotoa da. Hainize, nola esaten zaio lurra iraultzeko erabiltzen den bi hortzeko lanabesari? Lera edo laia? Lera. Ez da erantzun zuzena, laia baita.
Hala eta guztiz ere, esnea ona da. Beste litro bat. Esku guztioan, guzti eskuk. Hamalau petatu eusten dituen marmitetan, hau da, marmita bakoitzean 14 litro, bidanek marmita bakoitzean 13 litro, oraintxe bertan. Oso ondo zuz, Fuerte hor, asko moitzeke. Ezin doia. Ez etxi. Animo. Gero izaio ja. Ezkerreko gero izaio. Bidane, ez. Ez, gotxu, saiatu goitzu. Kamilo ezin dut. Baietz, galdu du, ja. Altzula. Kamilo ezin dut. Baietz. Bidane, mese, ez. Bitu nolako ezkerreko. Bidane, zugeltzu. Kamilo iso favorez. Txako asko falta, baina zukel. Saiatu. Bidane, lagundu hankakin goitzen. Osa, honekin. Baietz, lagundu jozu. Kamilo, ezin dutela. Altxatu. Hola. Gehiago, bertze bat. Kamilo, ezin dela hostia. Bertze bat, ez. Lagundu hankakin, baietz, altzula, bidane, baietz, mesedez, bai, altzula, pentsatu altzula, ba. Altzula. Ez dut sentitzen etxko. Baietz, eutxi. Ba. Bidane, ba. Saiatu hartzen. Lana amaitu da! Bikote irabazlea, petatu eta inize zorionak! Su puta madre. Zertu maten esko. Ba, lasai. Lasai, aia pasatu dela. Ze ondo, mine? Enez Mariet. Joder, venga, tío, zeure dana mandezita bidan, tío. Alten egin dut. Hor nahiko demostratuzu. Hortxe gainin nahaztotik ezen den da, tia. Nahiko indezu. Buru buelta gehiago zeman altxa eta nahiko induzu, venga. Nahiko induzuela. Bidanek ezin izan dugu marmitei eutxi eta, bueno, galu dugu indarra falta zitzaiolako. Uste dut asko demostratu dutala, beti gehiago egiten alda hori egia da. Baina nik, ez dakit. Kanpotikan ez dakit nola ikusten den kanpotikan. Nik aldu dan egin dut eta behatzak jatziaten erantzuten. Argi dago marmiten proba klasikoa dela eta arrazoia argia da. Lehiakideen sufrimendua agerian, uzten duen proba baita. Esu honetan batez ere Bidaneren kasuan. Zorionak, Ainiz eta petatu. Eskerrik asko. Ondo, atera zaizu? Bai, gaizki ez bintzat. Indartsuak zarete, bikote indartsua.
Zuek izendatuak izan zarete, desafian parte hartu duzu eta orain talde horrira bueltatzen zarete? Ze sensaziorekin edo... Sensazioa etorri gan igualak. Igualak? Ni bintzat. Aidize? Zon pixkel lasaxo, baino bat iguelakin. Osa, ez que haben ez dakizu ze pasauliken orduzke dihu gauzi, da ez dakizu pasauliken momentuatetik bestea, así que demorazun alerta. Tira ba, Aidize eta Petatu, zuek baserrian jarraitzen duzue. Segi, zorionak. Eskerrik asko. Gero arte. Bidane. Nik aldu nahi egin dut, jazta. Erakutsi nahi zenuena erakutsi duzu? Saiatu nahi. Nik emakumeen mundua baserren bisibilizatu nahi nuen, eta saiatu nahi zaltena egiten, minio. Eskuak izaten gigo mat. Marmitei eusteko bikotekide egokiena izan zarela pentsatzen duzu? Bai. Bai. Eta segitxuko tarraten baiet. Emakumeen indarra basarrian hemen. Emakume basarritarra eta momentu hunkigarri honetan. Bai, zorionak eman berdizkizut Bidane, ikusi da ze kastakoa zean, ze indarra dakazun, eta azkeneko zure 3 minututan neonek ere ilazu baina sufritu dut. Kamilo eta zuk, nola ikusten duzu zure papera proba honetan? Arrante ikusten nun nire burua baita marmita eusten. Eta zergatik ez duzu ba? Bidanek hartu duen postua hartu? Pues nahi niolako eman aukera berak demostratzia baita... Balio duela. Balio duela gauz gehiago egiteko eta badula indarra baita eta bera fuertea dela baita. Orduan, Bidanek erakutsi du, erakutsi nahi zuenan, nonbait, baina zuk ez? Bueno, galerak erantzutea da segundo plano netzako. Estrategia egokia aukeratu duzuela uste duzu, Kamilo? Ez. Bidanek ordea, bai. Ze berriz egingo luke, aukera izan eskero. Zuk ez zenuke aukeratu duzuen estrategia aukeratuko? Ez. Solastu dugu gu bien artien. Eta ginen adoz, bien artien, ni dudatan nengo, minio azkenin, pues, nahi nion utzi berari baita bere leku hartzia eta bera indu. Bai, ni nahi dut marmita hartu, pues jazta. Nik utzi dut aukera, baita bera demostratzeko... Gustore zara gelditu, Bidanek hartutako erabakiarekin. Osea, ni nahi nun irabazi, bino azkenin pues ez dugu egin, eta ez du funtzionatu induguna, eta jazta. Asmoak eta nahiak bai, baina bidea hemen bukatu behar. Bidane eta Kamilo, zuek kalera jaitsi beharko duzue. Sorteon. Eskerrik asko. Segi. Sensazio goxo batekin bagoazen mendik, lagun asko egin ditugu, esperientzia luzea bere gora berakin izan du da, baina esperientzia bat izan du da, azkenean. Eta bueno, bukatu da guretako, eta besteri esateko dudan bakarra da animo eta aurrera. Bastante ongi egon dela esperientzia berri hau, eta gustatu zaite Arrante. Abentura hau pare bat hitzetan laburtzeko, ez ustekoa, errango nuke. Ez ustekoa. Ez da bide erraza izan Bidane eta Kamilorentzat. Beren taldekideek etengabe seinalatzen bazituzten ere, elkarrekin jarraitu zuten. Baina bien arteko zalantzak hasi zirenean, beren etorkizuna iluntzen hasi zen. Bidanek adorea erakutsi nahi izan du eta Kamilok ez du hori galarazteko ausardiarik izan. Baserrian zalantzak garesti ordaintzen dira eta beranduegi konturatu dira Bidane eta Kamilo. Norbaitek, bikote aldaketa nahiko balu,
altza dadila eta joarea jo dezala.